Kaixo arratsaldeon, Galaipa naiz, eta oraingo honetan nik egingo dut zozketa de prodigiatxearen ordez. Lehenik eta behin, barkamena eskatu nahi dizu eta audioaren kalitate kaskarragatik, hurrengoan hobeto grabatzen saiatuko naiz. Hil honetan zozketatzeko ditugun hiru jokuak The Witcher 3, Battlefield bat eta Rocket League dira, eta beti bezala irabazleak hiru jokoren artean gustokoena edo nahi duena aukeratu ahal izango du. Oraingo honetan, sei bazkidek hartu duzue parte zozketan, eta ba, besterik gabe, ba, zorte hon guztiei. Ikus dezakezuen bezala, zozketa 19. bazkideak irabazi du, zorionak, zurekin kontaktuan jarriko gara, ba, aukeratu duzun jokua bidaltzeko, eta gainerakoei, ba, besterik gabe, eskerrik asko zozketan parte hartzeagatik, eta hurrengora arte.